Roberto. Bederatzi txantxi. Oso guapa zaude, oso guapa. Ai ama, ze ondo, ze guapa. Bai, ondo entzun dezue, txantxia oinatin merkatura atera duten txampon berria. Gaur egun dau salmentak eta oso makal dauz, bale? Orduan, etako da laguntza bat oso berezixa. Nik okela erosi, okela duna erosten dau ogia, ogi duna etorten da loraz eta mugitzen da bertan. Orduan, interesgarrixa da, oso interesgarrixa. Marijo hauek? Ondo, ez? Bai, bueno. Igual hone baino hobeto, ez? Horre txikitsuak eta nik uste oto hobeto horrekin. Eta hauek ordaintzeko txantxiak erabiliko ditut. Zer iruditzen? Oso ondo, txantxixakin ordaindu. Zer iruditzen zaizu ideia hau? Bueno, da idea bat, oinatin dirua geldiketan dala, eta ber pijimat, lagunketan dozkun, guretzat izatea. Momentu enten lehenengo fasean gaudet, momentuz udalak sari batzuk eta dieta batzuk eta ordaindu ditu ja txantxitan. Momentu enten gaur 15.000 euro inguru ibiliko dira txantxitan bueltaka. Eta gero ja, bigarren fase baten, azaroan, ja, segituan, bulegoa zabalduko da, eta herritarrak erosi ahal izango ditu txantxiak, euroak egin joango da, eta 100 eurokin baldin badator, 105 txantxi jasoko ditu. Zer erosi dezakegu txantxirekin? Eskintza zabala da, ez? 80 bat merkataritza eta ostalaritza establezimentu daude. Hasi zapatila batutatik, nubaitera faltzera joan. Dentistaren gana joan? Dentistaren gana joan. Alde hona dako, zatik, afinakabo, erritiaren dirua errixan gaketia, eta horrek gura dago ez, bultza handi bada. Baina hori, ez da egiten, pitka bat molestia da niretako. Horka, zuk erosketak non egiten dituzu? Nik herrian, Onartu. herrian, Seguro ez da? beti. Jendea kanpora juten da, adibidez, prakak erostea... Bai, jente azkenian otxuria dau, kanpoa fateko, internetetik erosteko. Karo, osaten da, eske nik ez dut erosten ez oinatin. Hori komenta duzat. Nik ez dut begira, hori lortzeko zuk oinatin zaitea txantxi da dira. O parte bat, lortzeko, ez pozu erosten ez oinatin? Oinatin bizizea, ez? Gora txantxi? Gora txantxi. Ikusiko dugu nola funtzionatzen duen. Alegin jenguko ondo jateko hau zentua.